jende ugari bildu zen larun batean Amurreko jai kuadrilek antolatutako puntazo egunean, sarten azotzapelketa egin zuten Baskalostean. Pentsatzen genuen, Baskaldu baino gero, osea, ostean, zerbait berria edo entretenigarriagoa egitea, orduan, pilotara jolastu nahi genuen. Baina zerbait berria prestatzeko bururatu zitzaigun sartenazo txapelketa. Bazkaltzeko etorri dira gutxi gora bera 160 pertsona. Eta txapelketa honetan uste dut 14 bikote.